Instagramen uste ja petatzen nahi gala, uste. Zein zan igoguan lehenengo bideoa zareta, zein izan nuan? Bai, etxean ari ginelio, pues, beia mugitu genitu zele batetik bestera, eta pues, hortxe hasi nintzen bideo batzuk iten, eta bueno, gero bideoa latzen izan zen, pues, baratzean, zane hona mari, ama, grabatu, pixka zea, nola landatzen den letxugok eta, vale, pues, hasi nintzen, eta ez dakit txiste bat inun, ozein nun, pues hor ja, kriston bizualizazioa, jende pilo bat izketan, igo ditu kriston segidorek, eta hori izan zen. Eta hori izan zuen buma, eta hori dek jende gehienek ikusiken bideoa, o basiok bideoen bat influenzi gehiago ikena? Badago beste bat, patata nola landatu nun. Patata nola landatu man? Inkluso ja, jende esan dit ez, baratzik ez daketala ideika, eta beste gauza dedikatzeko, eta inkluso, nila uste hemen biritauntan zeo zeite genian betiaka jendia, betiaka zai, bai. Ni uste ja kritika gustatzen haula. Jo que soy morboso ja. Jende ze kritika jarri ba nauen. Onda. I hemen hasiko gaituk berta botatzen. Hasiko zaigu, lau bost pusketetan nin da berta botatzen. Triangulu bezala? Bai, gio dana birrindu ingo jau. Vale. Osea, que etzak kuidoik hartu, eta berta bota pusketak, aguakate garbituko deure bai pusketa bertara botako ditugu, eta hoite genien jarriko ja beste lama. Guande horrekin segi jok. Bueno, godatza da itxistia bota guana, hemen botatzeko gukin, no? Zesan nuan, a ber. Bai. Ze bota guana, a ber. Adibidez, banakan antxurra. Bai. Atxurra. Antxurra, hoi da. Eta letxugati markatzeko, bai. Pues jartzen un antxurra medida hola, eta ero behatza. Bai. Ero antxurrakin jo. Behatza. Ostia, behatza gendu importantia minatu gabe, eta jo. Ni uste dut txiste horrekin, ja. Eta horrekin zitxon jendia grazia. Zema jarraitzari askak guantxe osade sozialetan? Oain bestan... Daskaz, osea, azkenean hori lantalde baten lana dek, ez da? Bai, da, azkenin anaia eta biokietu dugu, azkenin aurpegile bezala ni jatzen, azkenin anaia ere hor atzetik ibiltzen da, orduan, biok ibiltzen ga. Biok ibiltzen zate. Eta esan deken bezala, arrebare bai grabatzen eta gauzak iten, o handezka launare bai, o danan artzen, ez da? Denak ibiltzen ga, hor ez da baten bat libratzen. Ona, baserri nala izatea, arretan libratzen, eta libratzeztuna, babak izu, kasuela ezin urbildu. Oida. Izateeki, ona. Bueno, eta irik gehiago ze guztatzen, basekit animaliekin da asko ibiltzen zatela, baina gehiago batzai emati jozu, ez da, sare sozialetan? Bai, que azkenin animalin mundua, azkenin ikusi dut baratza jendiari asko gustatzen zaiola. Bueno, animaliak igual errezago jende ez tekakenak baratzara animazia, o bate daka lur pusketa txiki bat, baina animalik egutzi igual zaioek, ez da? Zaiago da, azkenin animale bat, igual baratza, gaur ez du regatuko, gaur ez du gogorit, ez du. Animalia azkenin horre jan iten du, azkenin aur txiki bat eukitzen bezala. Bai, eta ikulu bihotz badek, azkenian, animali bakakenean nik esatea, dakak bihotz bat iria ekena eta izaindu behar ekena, eta bihotz horrek iretan segak. Baratzak bizitzak, baina bihotza ez, eta hor bi egun regatu gabe utzi ez bio, ez da beste kuido, ez da? Baserri jaukitzeko gustatu inbertzatio, hor obligatua, ama esatu du bezala, nien ez izuen atzetik akuyukin ibiliko, hoi gustatu inbertzitzu eta sei aurrea. Eta zuen kasua nola, zuek guain, nahi zuek voltatu baserriti bizitzea, anaia eta bilok bertan zue lana, o etxetik kanpo aitokatzen zaizu egitea? Anaia eta biok etxetik kanpo egiten dugu lan, eta baserri askenin dugu hobi bezala, gustatzen zaigu, txikitik hori hartu dugu, eta hortxe zaitu. Eta zuek ditu zuen kantidadek eta historik eta adibidez baratzeko zera denek atxeako, animalik eta etxetik kanpore bai saltzen dituzu, nola? Adibidez, baratzeko produktu guztia dena etxerako, dena etxerako, bale. Lagun bat ola etortzen bat, gaur etxuga baitu, tokian. Eta adibidez, gero, animalekin, txokorrak izen ditutugu, eta bagu karnitzero bat, eta berak ematitu txokorrak. Ona. Eta Xabier, honetan akizton lan emango izu, ez da? Baserrian nahiko landek, etxetik kanpo lan egin, da gero azkenian grabatu, bestia, montatu, goxatu iten dezu, baina aldi beren lan asko matik, ez da? Azkenien nina nago, eta azkenien nago burua ematen, bai lanari, eta bai nire burua gaur zer igo bardeten. Egunero igotzei zerbait, hasian zenbat bihar? Saietzen ez egun guztitan, adibidez igandetan jai bezaletut. Igandetan ez dut igotzen, o depende, ze espeziala bat, jo itut, baina bestela. Saietzen ez egun gero. Bai, nahiko, baserritan zaila igandia jai eukitzia, Baina grabatu itut, baina jaurrengo eguneko ja prestatu. Vale. Eta nola iten dek ze grabatu, nola grabatu, zer rigo, nola kudeatzen deko iguztia? Azkenin, igual, neska etortzen bezala laguntza, hau grabatu behar dugu. Dena grabatu, erresa ematen du, dena grabatu, baina gero atzetik kriston, igual akatsa bat sartu teme, hau zuzendu, tal egin, askotan ratzen dek bideo bat grabatzen, azkenian baratza ikizatek, sartu ereskat berroi eta martomate, bale, baina grabatzen, berroi ordu beten berren, ja bi egon berraiz gutxinez, ez da? Azkeni, igual,
grabatzen egotez ez, 21 minutu, eta gero editatu, dena, gero subtitulak ere jartzen ditut, azkenean kriston lana darama. Galanta eta txukuna itegen gainea, eta gainea... Saiatu benik. Garrantzitsuena, eakutsi tekela, eakutsi, eta nik uste atolako gauzak asko alibera zeatikan. Zenbat gauza ikusteizki jau, denboa pasatzeko, ez dila esertako balio, eta azkenian badek, hori, okupauta ukitzeko burua, eta ez eoteko inberri jaun egiten, ez da? Eta holako eduki jadek, oso baliagarria. Kaleko jendeak ikusteko, ez? Zerri ze sakrifizio dakan, ez? Ze lana da, porque erresa da azkeni supermerkatu gona, hemen letxua gat, hemen aragilat. Pues ikusatela, ez? Nundik etorre den, ze lana dakaten, eta pues azkeni dena ikusteko. Dudik gabe.